Bai, bihar formalizatuko du hautagaitza, baina gaur arratsaldean ohar batean Idoia Mendiak jakinarazi du erabakia hartua duela eta baldintza den bezala dagoeneko dimisioa aurkeztu duela alderdiaren baitan zituen karguetatik. Alegia, dagoeneko ez dela exekutibako kidea. Bihar hasiko da beraz Euskadiko Sozialisten idazkaritza nagusian Patxi López ordezkatzeko prozesua edo lasterketa. Momentuz Idoia Mendia da hautagai bakarra, baina hautagaitza aurkezteko eta behar diren abalak biltzeko epea irailean amaitzen da eta beraz sorpresak egon daitezke. Eta ez bakarrik idazkaritza nagusian, alderdiak 3 lurraldeetan dituen buruzagiak aldatzeko partida ere abian da. Txarli Prieto Karaban eta Jose Antonio Pastorrek Bizkaian dagoeneko esan dute ez direla aurkeztuko eta beraz kasu honetan bai norgehiagoka bizia espero dela. Lehia bizia espero da Arabako sozialisten burua aukeratzeko partidan. Sektore ofizialistak badu dagoeneko hautagaia, Cristina González, batzar nagusietan bozeramailea dena. Eta ziurtzat ematen da sektore kritikoak hautagaitza bat edo gehiago aurkeztuko dituela. Horietaz gain, Patxi Lazkoz, Gasteizko alkate ohiaren eta Javier Lasarte Langraitzeko alkatearen izenak ere entzun dira. Baina momentuz ez dute Txarli Prieto ordezkatzeko aurrera pausorik eman. Asmoetatik ekintzetara pasatu dena Mikel Torres izan da. Portugaleteko alkateak gaur bertan formalizatu du Bizkaiko sozialisten buru izateko hautagaitza. Momentuz, Iñaki Gaina batzar nagusietako bozeramailea du aurkari bakarra. Baina Josu Montalban Zallako alkateak ere omen du Jose Antonio Pastorren ordezkoa izateko lehian sartzeko asmoa. Gipuzkoan momentuz ez dago norgehiagokarik. Iñaki Arriolak idazkari nagusi izaten jarraitu nahi duela esan du, eta Denis Itxasoren izena entzun bada ere, oraindik ez du keinurik egin. Nolanahi ere hautagaitza aurkezteko epea hasi besterik ez da egin eta irailaren 5 arte dute abalak eskuratzeko. Alegia, bakoitzaren lurraldeko sozialisten erroldaren 15% babesa biltzeko. Bozketa irailaren 27an egingo da eta militanteek zuzenean egingo dute aukera.